Ongietorriak Larrotxeners gure 6. ikasgai honetara. Aurreko tutorialean ikusi genuen bezala, hementxe daukagu gure Harold Lloyd zintzilikatuta erloju batetik bere geruza guztiekin. Gogoratu, begi ikurra duen botoitxo honekin kapa bakoitza piztu edo itzali dezakegula. Lehenengo geruzarekin geldituko gara. Nahi degun mugimendua egiteko, punto de anclaje mugitu behar dugu. Horretarako, botoitxo hau sakatzen dugu eta aingeruketa puntua ardatz bezala erabili nahi dugun lekura eraman dezakegu. Pizten ditugu beste geruzak eta erreteklarekin errotazio propietatea ateratzen dugu eta ikusten duzuen bezala aingeruketa puntua jarri dugun lekua errotazioa egiteko ardatz bezala hartzen du. Betiko moduan, erlojua sakatuz, lehenengo keyframea sortzen dugu. Hurrengo keyframea jarri nahi dugun lekuan kokatzen gara, eta errotazioaren balorea aldatzearekin automatikoki beste keyframe berri bat sortzen da. Bi keyframe hauekin animazio txiki bat sortu dugu. Orain ziklikoa egiteko edo errepikatzeko, fotogramak kopiatu eta pegatu ditzazkegu. Kasu honetan, animazioa pixka bat bortitza gelditu zaigu. Edozein momentuan, keyframeen balorea aldatu dezakegu. Bai arrastratuz edo eskuz balorea sartzen. Eta beti errepikatu dezakegu kopiatze eta pegatzearen prozesua. Teknika hau nahi beste aldiz errepika dezakegu. Kopiatu ditugun keyframe guztien lehenengoa beti gauden lekuan pegatuko du. Orain dagoen bezala, mugimendua nahiko zakarra da. Mugimendua leuntzeko aukeratu ditzazkegu keyframe guztiak eta eskubiko botoia sakatuz, Easy edo F9 botoia sakatuz, leuntzen digu aukeratutako fotogramen mugimendua. Animazioa mantxotzeko aukeratu ditzazkegu keyframe guztiak eta Alt tekla sakatuta mantenduz keyframe guztiak desplazatu. Horrela, keyframe arteko distantzia handiagoa izango da eta animazioa mantsoagoa. Orain, lotu nahi dugu Harold Lloyden geruza erlojuaren geruzarekin. Horretarako, sakatu behar dugu kiribil forma duen botoi horretan eta nahi dugun kaparekin elkartu. Orain, erlojuaren geruza mugitzen badugu, Harold Lloyden geruza batera mugituko da lotuta balego bezala. Geruzak lotzeko beste aukera bat, hemen agertzen den laukitxonetan sakatuz aukeratu dezakegu lotu nahi dugun edozein kapa. Dagoeneko Harold Lloyden geruza erlojuaren geruzarekin lotu dugu. Orain, erlojuaren geruzarekin nahi dugun mugimendua egin ahal izateko, aingeruketa puntua mugitu behar dugu. Horretarako, aingeruketa puntua mugitzeko tresna erabiliko dugu. Horrela, ainguraketa puntua nahi dugun lekura eraman dezakegu. Kasu honetan, ertz horrekan kokatuko dugu. Orain, erlojuaren geruza rotatu dezakegu, nahi dugun mugimendua lortuz eta gainera Harold Lloyden irudia berarekin arrastratuko du. Goazen orain, rotazio mugimendu hori pixka bat txukuntzera, animazioa mantsuagoa eta leuna eginez. Horrela, animazioari naturaltasun gehiago ematea lortuko dugu. Lehen egin dugun bezala, aukeratu ditzazkegu keyframe guztiak eta eskubiko botoia sakatuz, mugimendua leundu dezakegu Easy aukeran sakatuz. Horrela, mugimendu guztia suabeago izatea lortuko dugu. Oraindik erlojuaren mugimendua azkarregia dela iruditzen bazaigu, beti aukeratu ditzezkegu keyframe guztiak eta Alt tekla sakatuta mantenduz, desplazatu keyframeen arteko distantzia handituz. Horrela, mugimendu asko sinesgarriagoa lortuko dugu. Por cierto, ez dakit aipatu dudanik, fondo transparentea erakusten dituzten laukitxo hauek erakusteko, hemen dagoen botoitxonetan sakatu behar dela. Horrela, alternatzen dugu, konposizioan erabaki dugun fondo kolore laua erakustea, edo fondoa transparentea dela erakusten dituzten laukitxoak erakustea. Bueno, eta badaukagu gure
personaiaren eta erlojuaren animazioa. Goazen orain, kotxearen animazioa egitera. Horretarako, goazen kotxea dagoen geruza erakustera. Itzaltzen ditugu beste geruzen begitxoak, eta hortxe daukagu kotxearen geruza bakar-bakarrik. Kotxearen jatorrizko posizioan keyframe bat sartzeko, ematen diogu erlojutxoari, animazioaren bukaerara joaten gara, eta hortxe beste keyframe bat sartzeko, mugitu dezakegu kotxearen posizioaren baloreak mugituz, edo zuzenean arratoiarekin kotxearen kokapena aldatuz. Orain nahi dugun lekuan daukagu, eta gauza bera egingo dugu, eskalarekin, hau da, kotxearen tamainarekin, ipintzen dugu keyframe bat hasierako lekuan, joaten gara animazioaren bukaeraraino, eta hortxe arazo bat izango dugu. Ainguraketa puntua orgoian daukagula, eta ez kotxearen erdian. Orduan eskala mugitzean, kotxea joango zaigu ainguraketa puntuan daukagun lekuruntz. Hori konpontzeko, kotxearen kokapena eskuz rektifikatu behar dugu. Hau ondo egiteko beste aukera, hasieratikan ainguraketa puntua kotxearen erdian jartzea da. Guk ez dugu egin eta horregatik konpondu behar izan dugu kotxearen bukaerako kokapena. Orain bai, animazioa badaukagu, baina ikusi dezakezue argazki honen fondoak lanbroa daukala. Hau da, kontrastea txikiagoa dela eta fondoak ez du lehen planoan dauden gauzak bezain kontraste handirik. Hori konpontzeko, kaparen gainean jarriko gara eta efektu bat erabiliko dugu. Kasu honetan, color correction barruan dagoen niveles edo levels efektua erabiliko dugu. Tiradore hau eskubirutz mugitu ezkero, beltzak txuritzen dira. Animazioaren bukaerara mugituko gara, kotxearen integrazioa erresago egiteko. Orain beltzak txurituz, gutxi gora bera, integratu dugu. Kotxea posizio horretan hor keyframe bat sartuko dugu, eta berriro animazioaren hasierara joango gara, eta reset emango diogu efektuari hasierako baloreak izateko efektuan, hau da berriro jatorrizko kontrastea izateko. Eta hementxe daukagu kotxearen animazioa inguruarekin guztiz integratuta. Orain piztuko ditugu beste geruzak, eta hementxe daukagu animazioa osorik. Eta gaurkoz, hau izan da dena. Eskerrik asko tutorial hau ikusteagatik, eta gustatu bazaizu ez ahaztu harpidedun egitea. Laizter arte, Larrotxeners!